arrancudiaban pues con la banda y se la dan aquí xuras, ¿está? Bueno, va. A ver, niri berriz egunetik eskatu zidatenean, bueno, ona etortzea eta eskatu zidaten azaltzea zer da lortzen dena proiektu metodologia erabilita, ia zer baldintza behar diren horrelako metodologia bat horrela ateratzeko, ia zeintzuk diren oraintxe daukaguzen erronkak, eta bebai eskatu zidaten izenburu bat egintzea gaurko saio honi, ez? Eta, bueno, izenburu bi nituen momentu hartan. Bata, hau, papeletan dagoena, eta da, proiektuak bizi izanako ibilbidea, hori zen zenioena, ez da? Eta gero, baneukan beste bat pizka batxu da, ganberroagoa, baina, eta azkenean zerean, karpetan gelditu zena, ez? Eta ganberro hori, ganberro, hitza erabiltza bat izan, proiektuak. Orduan, nia alegintuko naiz, bigarren izenburu horri erantzuten, baina azken finean, lehenengo izenburuari erantzutea lortu zuela. Bale? Orduan, nik ia labur-labur eta gero lan arteakoak eta nik baina asko ez behar interesgarria bat dituzten eskontatzeko igual dekora hile hori dezake zuen. Zuen duaztan ezak ezan. Bueno, orduan, hori da kontatuko dizuela da, bizka bat zer da gure ustez lortzen duguna metodologia hau erabilita, zer baldintza beharko genituzke edo, ze arazorekin topo egin dugun gure ibilbide luze honetan, eta zeintzuk diren mendik aurrera gut ditugun erronka, ez? Eta gero egon tartitxoren bat behin interesgarri izan ditzateke, hitz egiteko gure artean, edo egon bost hamar minutu gai horrengo gozak argitzeko eta egitean ustez interesgarri izan. Bale, zer lortzen dugu konekin? Niri beti holango egoeratan nagoenean beti egiten dirate galdera berdinean. Eta zenbat urte dara mazue, zenbat denbora dara mazue metodologia honegaz? Eta nik erantzuna beti daukat berdina, eta da ez dakigula noiztik. Guk ez dakigula noiz esan denun. Baina, ba, metodologia honegaz, aldiru behar gara, horretan ibili behar gara, gure ibilbidea horretera urte asko hasi zen, baina joan da pizkanaka aldatzen, apurkan, eta, bueno, ba, momentu horretan hor gaude, ez dakik bi urte barru hemen egoten jarretuko dugun edo ez, baina, ez, gauzak aldatzen goaz, etengabe gure praktikaren analizia egiten gabiz, eta hor, bueno, ba, nahiko txun. Bueno, urte batetik bestera aldaketa txikitsuak egon gaitezke eta gero gozei urtetan aldaketak egon handiago izan. Baina bai, ibilbidean aipatu behar badut, nik uste dut hasi zela lokse ezarri zenean, laro eta malauan, hemen batzuk igual jaio gabe, beste batzuk ja mundu honetan duten, baina lokserekin hasi ginen, ez? Lokseren oinarriekin bat egin genuen batean, eta orduan, ba, bueno, gauza zen hori lana gauzatu egin behar zara, ez? Hora ziginen konstruktibismoarekin gora eta bera, zer suposatzen zuen horrek, zer metodologia zetorren bat konstruktibismoaren oinarriekin, eta bueno, ba, horretan hasi ginen ba, hizkuntza idatziarekin, ez dakit gogorat ikuduzen Mirian Eberoski, ez? Baitzuk ez, gora eta ez. Bueno, emakume hau bere garaian oso zulo handia jarri zuen emakume honek eta zera, zirrara handia sartu zuen hemen metodologia irakurketa eta idazketaren arloan. Bueno, berarek idazi ginen, baina, klaro, izkuntza idatziak aldaketak eta jarri genitu denean gure eskolan martxan, apurkan eskatzen zuen beste arlo batzutara ere aldaketa hori eramatea, ez? Eta hor dut, lehenengo ingurune, garai hartan ingurunearen ezagunea zen, arloa, hori apurkan hor ere,
sartu ginen, horre hor aldaketak egiten, eta azkenean, milioari edo jende asko dibelturra ematen dion arioa, matematika, matematiketara ere heldu ginen, esaten genuen, hizkuntza idatzia edo zera. Opa! Ai, bakatu! Beste zen egin edo. Hizkuntza idatzitik idatzia eta ingurunea modu batera tratatzea eta matematikak beste era tradizionalean tratatzea bat ezgen duen bidezko ikusten eta hori, bueno, hor, azinen gara jartan Carlos Gallego, Ibizen Egendi, eta antzuelako eskolakoak ere asko lagundu ziguten, eta azkenean ja, bueno, bat, dantanarekin lortu genuen gauza bateratu bat egitean, eta ja, proiektu globalekin, ja, era ofiziala batean nintzat horretan hasi. Baina bali notzu, apurkan apurkan joan den bide bat izan dara. Zerbaitik hau, zerbaitik egiten dugu guk hau edo, zerbaitik metodologia hau eta ez beste bat. Metodologia honek erantzun egiten diolako guk nahi dugun eskola motari eta guk lortu nahi dugun ikasle motari. Horregatik bat dator gelan egiten duguna, horregatik egiten dugu egiten duguna. Gure eskolan hizkuntza proiektua aspaldiko dokumento bat da, oso argi genuen zer lortu nahi genuen, zer lortu nahi genuen, zelango eskola nahi genuen, zelango ikasi bat egin nahi genituen, eta horrek albideratzen dugu zuen metodologia dago proiektuena zen, ez? Eta zerbaitik proiektu metodologia hori. Alde batetik, guretzat oso garrantzitsua da eskola inklusibo bat egiten. Ikasle aniztasunari errespeto handia nik uste dut izan behar diogula, eta aniztasun hori erantzun inklusio bat eman behar diogula eskola. Eta hori, bide honetatik nik uste dut neurri handi batean bai lortu dut. Metodologia honek ere, albideratu duena izan da, ikaslearekin errespetu osoak izatea. Eta bere ikasketa prozesuarekin errespetu osoa izatea. Eta gero, erabilean ere, ikasleak eurek errespetu osoak izatea, empatia izatea beste ikasle batzuek pentsatzen duten erekin, arrazionamendu bideai ere lekua iztea, autonomia maila altua lortzea ere. Eta gero, guretzat hizkuntza proiektuan garrantzitsua den beste hildo bat da, umea izan behar da bere prozesua, bera jarretzen duen prozesuaren protagonista. Ikaslea protagonista izan behar du. Zer suposatzen du ikaslea protagonista izan behar? Guretzat horre suposatzen duena da, berak jakitea eta guk ere jakitea, umeek badakitela. Gauzak dakizkitela. Eta bere jakitea dakiela. Eta eraberean, pentsatzen dakiela. Pentsatzen duena. Eta erabakiak hartzeko gai direla. Guretzat, zutabe horriko zen importantea dira. Eta horrekin, horri ez da bakarrik papelean ipinita edukitea, baizik eta gero gelan ere hori gauzatu egin behar. Nengoratzen dut orain dela urte asko zen. Eta horre zen, irakasle horri bat eskolara, eta esan ziguna izan zen, jo, aurkitu dut eskola, ja, por fin aurkitu dut eskola bat, papelean ipintzen dena, eta gero geletan egiten dena, bat. Papelak eta, bai, hizkuntza proiektuak, kurrikulum proiektuak, eta dokumento horreitan beti ipintzen ditu oso hitz politak, konbanteak, oso ideia majoak, ez da? Baina gero horreik danak gelara edo eguneroko praktikara eramatean zaila izaten da. Gure erronka hori da, bai? Eta gero, umearen protagonismo horri legua izteak ere suposatzen dugu ezak,
umearen jakinminak, umearen interesak, eta horrek gelan, eskolan lekua izatea, eta horrek garatzea neurri handi batean. Zer esanik ez, honi danak, suposatzen duena be bai, da ikaslek egiten dutena zentzua izan behar duela eurentzat, esanguratsua izan behar dela eurentzat, ikasleentzat, eta euren prozesu horretan ere ikasleen arteko interakzioari eta interakzioa izatea ikasteko bide bat, guretzat hori ere garrantzitsua da. Orduan, horrek ziren gitxi, horrek gira gitxi gora gera, zerea, gure hezkuntza proiektuan, dauzen indo oinarrizko indo batzuk, eta horren gure metodologia honek, proiektu metodologia honek lagundu egiten digu hori dana gauzatzen. Baina, klaro, proiektuak egiteko, klaro, esan dezakezu, proiektuak edozein modutan eginda lortu alda hori dana gauzatzea? Nire ustea balean ez. A ber, proiektuak atzo da dago ginen zer entzuten, ez da? Trujillo entzuten. Nik esango nuke, bueno, eta azkenengo momentuan ere berari esan nien, ez? Berak planteatzen zuen eredu horretatik gu aurrera gu gaude. Zerbaitik. Nik uste dut, proiektuak egiteko modu ezberdinak egon daitezkela. Modu guztiak ez dira berdinak. Orain gainera, bueno, ez daukat inongo gogorik zera editorialekin eta sartzeko, eh? Norbait badago editorialetako ekin, zera, edo testoliburuekin eta zer lotura berezi bat daukana, parkatu agute, baina nire asmoa ez da inor nintzea, eh? Baina, zerak editorialetan eta testuinguruetan ja badaran batzagu urte batzuk, editorial batzuk planteatzen dutena dela proiektuak egitea. Ez? Baina, nik ikusten dudana editorialek eta aurkezten duten modu horretan editorialak berak aukeratzen du ze proiektu egingo diren kurtso batean, maila batean, edo denbora batean, ez da? Eta gainera, berak ere, liburuan ere agertzen da, proiektu hori egiteko, ze bide jarraitu behar da, edo ze ekintza egin daitezken, hau da, gure ikuspuntutik oso modu itxia da proiektuak planteatzen. Hori izango litzateke modu bat. Beste modu bat, justo beste muturrean dagoena, izango litzateke askoz be zabalagoa. Zabalagoa esaten dudanean da, ikasleak eurek planteatzen dute proiektu horretan ze erronka daukaten, ze erronka lortu nahi duten, edo zer gainditu nahi duten, zer lortu nahi duten, nora heldu nahi duten, eta ja behin hori planteatuta, ibilbidea, egin behar den ibilbidea proiektu hori, horretara heltzeko, helburu horretara heltzeko, ibilbidea ere ikasleek eurek diseinatzen dute. A ber, ikasleek eurek esaten dudanean, eurek bakarrik ez, irakaslea ere gelan dago eta irakaslearen laguntzaz, noski. Baina ikasleak daukate pisu handia planifikazio guzti horretan. Orduan, dira, nire ustez bi muturreko egoerak, edo itxia, edo guzti zabala, eta, bueno, erdian ere egon daitezke, erdiko modu asko, ez? Baina, guretzat, guk momentu honetan gaude, edo uste dut gaudera, mutur zabal horretan, ez? Orduan, egia da, atzo zerak esaten zuen moduan, Trujillok esaten zuen moduan, horra heltzeko denbora behar dela, hasieran askoz be laguntza gehiago behar duzula, hasieran
gauza askoz be kontrolatuagoa izan behar duzula gelan holango metodologietan eta sartzeko, baina nik uste dut pizkanaka helburua izan beharko litzatekeela umeak gure gai izatea hori dana lortzeko, ez? Claro, orduan, guretzat guk proiektuak era zabal batean aurkezten ditugu gela. Oda, irakasleak kursoa hasten denean ez daki bere gelan zer gertatuko den ikasturte horretan. Zergaitik, umeak entzun egin behar dituelako lehenengo. Gure ustez, gure planteamientuan, umeek mundua ezagutzeko eta mundua miatzeko, mundua ikertzeko, munduaren funtzionamentua zein den jakiteko gogoak ditu. Gogoak eta beharrak ere, ezta? Eta ordu, gogo eta behar horietan, askotan sortzen dira, askotan ez dira. Beti sortzen dira jakinak, galderak, gai interesgarriak, eta guk, gure eskolan, behintzat, alegintzen garena da, gogo horreik, jakin horreik, proiektu bihurtzen. Zer lortzen dugu horrekin? Lortzen duguna da, ikasleek jabei erabakita zer lortu nahi dugun eta zelan helduko garen horretara planifikatu ondoren, guk lortzen duguna da, ikasleek egiten dituzten ekintza guztiak testoinguru batean kokatuta daudela. Testoinguratuta daude. Ez da ikasleak irakasleak esaten dela, bueno, eta hau egingo dugu honetarako eta honetarako, ez irakaslea da bat gehiago, eta ikasleek eurek badakite egiten ari direna, zertarako dan eta zentzu bat dauka eurentzat. Bai? Horretan, garapen horretan, oso garrantzitsuak dira guretzat umeek dituzten aurreiritziak eta aurre ezagutza, euren hipotesiak. Eta horiekin lan egiten dugu. Ez irakaslea pentsatzen duenarekin ikasle hauek egingo dutela edo egin beharko luketela. Ez, gure erronka handi bat izaten da, etengabe umeen maila, umeen hipotesiak eta umeen aurra ezagutza horrek zeintzuk diren jakitea. Eta horreik izatea gero garatuko ditugunak eta ez beste batzu. Bai? Claro, zer esanik ez, hor gelako anistasuna ageri-agerian geldituko dela, ez? Eta anistasunari, lehen esan dudan moduan, erantzun inklusio bat emateko asmoarekin, ba hor, ipini behar ditugula gure zentzu guztiak. Elkarrizketa dialogikoa oso garrantzitsua da bebai, euren artean sortu dara, baina ikuspuntu dialogiko da. Denok esaten duguna, esaten dugun horrek balio berdina dauka. Ez da, batek asko dakielako horrenak balio gehiago izatea, beste batek gitxiago dakien horrek, dakienak bai, gitxiago, jadiatun ez, urentu ditzu. Eta oso importantea dara bai, zera, interakzio eta elkarrizketa. Ez da, inbeste irakasleak emango dituen azalpenak eta baiet eta baten ditua ez dut esaten izet. Baina ikasteko modu garrantzitsu bat proiektuan garapenean da guretzat meintzat, da euren artean sortzen diren elkarrizketak, euren aurreiritziak azaleratu egiten direnean eta aztertu egiten direnean eta ezagutu egiten direnean. Bai? Bueno, zer lortzen dugu honegaz? Lortzen duguna da, kurrikulunaren garapena alde batera itxita, hori be bai, guk lortzen duguna da ikasleak pentsatzen jakitea. Ekimenak izatea. Eta era autonomo batean jokatzen jakitea. Eta hau zerraitik dakigu, gure ikaslea kanpora irtetzen direnean, guri ematen diguten feedbackatik, ez? Guk ikusi egiten ditugu.
eta zelan manejatzen dira. Eta ordu, edo institutora doan zenean ere, institutuan erantzuten digu, edo ematen diguten zera da. Ez que nabaritzen zaie ikasten edo pentsatzen da egitela. Zer gehiago? Ba, lortzen duguna da ikasleak planifikatzen gauza planifikatzen jarritea. Eurek, arazo egoera baten aurrean betie aurkituko dira, baina arazo egoera naturalak, ez irakasleak planteatutakoak. Eta orduan, arazo egoera horri aurre egiten jarriteko, ze bide edo jarretu behar den planifikatzen jarritea. Gure ikasleen ahoan, ahotan beti egotena, ez que arazo bat eukagu. Arazoa modu askotakoa izaten dira gure arazoak. Ez dira, elkarbizitzako arazoak bakarrik ez. Arazoak edo zein, arazo matematiko, hizkuntzakoak edo zein modutako arazoak. Eureko nubizi dituzte. Arazoak, eta orduan arazoa hauei, aurre egin behar diegu eta bilatu behar dugu modua arazoa hauei konpontzeko. Bai? Euren espiritu kritikoa ere handitzea, lortzen dugu. Eta nik uste dut orain, modan jarri den hau, nik uste dut kompetentiagoak egitea. Karo, ze baldintza behar dugu honetarako? Ba, baldintzak nik ipiniko dituzke asko administrazioan eta irakasle taldean. Irakasle taldean zer esango nuke ba, lego holan lan egiteko gogoa daukan irakasleak izan behar direla. Eta hori, esterik. Gure eskoletara, eta eskoletara esaten dut, nik hau kontatzen dudan hau ez dalako bakarrik gure arrakoia gau eskolan gertatzen, eta areatzen eta Zeberion ere, eta orain artea ere, nahiz eta gurekin elkarrekin egonez, baina elkarrekin egongo balira konsideratzen ditugu, entzat. Irakasleek gure eskoletara etorten direnean, lehenengotan sentitzen dutena da bertigoa. Claro, eltzen zara eta jozu, bueno, eta hemen ator, ez irakasle berean, hombre, bai, eta zelan, eta zen, badaukazu esperientzia, proiektutena, batzuk bai, beste batzuk ez. Eta esperientzia izaten dutena betik galdera da, bueno, eta zelan, pentsatu, ze proiektu egingo dugu aurten, eta erantzuna da, ez dakit, zelan ez dakit zuela, baina ja, idaria, eta ja, ez, itxaron egin behar dugu, umeak etorri arte, umeak ez dakit zer, baina hori, eta nik ulertzen dut horrek beldurra ematen, bertigoa ematen duela. Ez dakizulako zerekin aurkituko zaren gelara zuen zenean. Irakasleok zorionez edo zoritxarrez ohituta gaude geletara gauza nahiko itxia, nahiko planifikatuta, ja dandana ondo programatuta eramatea, ez da? Eta gure kasuan hori ez da. Pentsaren emoguna, gero apurkan ikasleekin batera planifikatzen eta goazen ez, horrek lagundu egiten digu lasaitasun gehiagorekin funtzionatzen ez. Baina hasiera baten, hori, nik esango nuke bertigoa. Orduan, irakasleak eduki beharko eduki behar dute, holango egoera baten, hori, gogoa, sarean lan egiten jakitea bebait, guk, bueno, behiru eskolok holan lan egiten dugu, era koordinatu batean lan egiten dugu. Eskola bakoitzak, baldintza bat dabe bai, eskola bakoitzak eskola bezala, eskola bakarra bezala funtzionatzea. Eta zer esan dugu hiru eskolok funtzionatzen dugu gainera gauza batzutan, eskola bakarra izango da ginen moduan. Ez danean, bakoitzak autonomia daukagu gure gauzak eta egiteko, baina arlo honetan eskola bakarra izango da ginen bezala funtzionatzen. Honek zer dakar, zer ekarri du, guk hirurok daukagu antolakuntza berezi bat, zera, gelako praktikaz eta hitz egiteko eta metodologia hau geletan aurrera ateratzeko. Hiru eskola gara,
hiru eskola hasiera baten oso txikiak orain gerotan ditxuagoak, baina mantentzen dugu oraindik ere eskola txikien espiritua. Eta orduan egiten duguna da aste barruan ziklo bakoitzak dauka bi ordutako lan bateratua. Astelen arratsalde batean, ordu biterritatik lau terdietara, elkartuko dira Zeberioko eskola, bigarren zikloan dauden irakasle guztiak. Bai? Eta hor, irakasle horrei, bilera horietan, egingo dute, euren gelako proiektuaren jarraipena zelandoan. Eta denen artean, taldean, lagundu egingo zaie irakaslei, ba, gelako lana bideratzen, aztertzen, Hala, irakasleak bakarrik ez daude. Irakasleak egon bakarrik ez daude, baina honek exigitzen duena da, euren artean asko hitz egitea eta lan bateratu bat egitea. Bai? Gero, bueno, asko aurreratu genuen edo, zera, ziklobilera horietan, adibidez, lortu genuenean, ziklobilera guztietan koordinatzaile bakarra egotea. Pertsona bat dago, ziklobilera guztietan parte hartzen duen. Eta orduan, figura horrek ematen diona da talde guztien artean koherentzia egotea. Eta hori importantea da. Orduan, irakaslek ere gure eskolatan edo, nik uste dut gure eskolan behintza, gure eskoletan gai izan behar dira taldean lan egiteko. Eta batzutan, gure eskola gehienetan, bi tutore elkarrekin egoten dira gehienetan, gerretan. Bi tutore elkarrekin lan egiten dute. Orduan beste pertsona bateaz, lan egitea, hori irakasle asko kostatzen zaigu, ez? Are gehiago, gure ohiturak direnean nik eran sartzen naiz, aldea izten dut, eta hor barruan gertatzen dena nire erantzukizun bakarra da, ez? Guk horren ez dugu funtzionatzen, umeak elkartu egiten ditugu, adinez berdinetak umeak elkartu egiten ditugu, eta hor dut lortzen duguna da, tutore bakarra, egon beharrean, bi tutore egotea taldean diago batez. Eta hor dut, irakasleen artean, euren artean laguntzak eta emateko eta elkarrean egiteko aukera paregabea. Bai? Eta gero, hori irakasleen aldetik, beste balditza superimportante bat, baina hau administrazioari dagokio, da, baldintza importante gara, baina mesede sinistu idazue, betetzen ez denean, bete ezarren egin daiteke. Eta da, irakasleen egonkortasun falta. Claro, irakasleak holango zerbait planteamendu batean, lanean hasten direnean, hasieran laguntza handia behar izaten dituzte, formazio bat behar izaten dute, eta hori ja kurtso amaierarantza ja badoaz ja, pizka bat erosoago eta egoten, ja jakiten dominatzen, menperatzen nondik nora duan metodologia, zelan egin dezake, baina gero hori gertatzen da ja maiatzekaina aldera, ezta? Eta iraila heltzen denean irakasle horrein handauz. Eta beste eskola bat, ez? Eta hori dut, gero zer gertatzen da, berriro irailan berriro zirazenela gauza bera egiten irakasle berri. Irakasleen egonkortasun falta, nahiko oztopatu edo egiten du. Horrek ez dukentzen, gurean egonkortasuna falta hori handia izan da, hauten ez, hauten oso irakasle berri ditxeuk edo eta nabaritu izan da kurtsoa zidean. Baina, hainbat urtetan egon gara aldaketa handiekin, baina horregatik gogor egin dugu eta posible da ataratzea. Osea, posible da. Erreza, erreza pizka bat bai, lan asko eginda, baina administrazioak hori bide hori erreztuko balu, askoz be emaitza harinagoak edo behagoak lortuko genituzke. Eta bueno, gu horretan daude orain, zeintzuk izango lirateko erantxe gure erronka berriak, orain arte J
jotake ibili gara hizkuntzan, matematiketan, horretan ia horrek proiektu barruan zelan txertatu, zelan egin. Eta orain hiru urte hauetarako planteatuta daukago museora proiektu integral bat da kompetentziaren evaluazioa. Zelan ebaluatu egiten dugun hori dena. Egia da, ebaluatzen dugula, tresna asko daukagu zela orain ebaluatzeko, baina horren inguruan behintzat hausnarketa sakonago bat egitea gustatuko litzaiguk. Eta zer esanik ez, gure praktikarekin, gure praktikaren hausnarketarekin jarraitzea eta elkarrekin lan egitea. Lan egiten jarraitzea, hori da behintzat momentu horretan gure. Eta, bueno, uste dut hau zela, ditxo gora bera nien dukana kontatzeko, klare. Zeo zer, azale, komentatu nahi baduzu edo... Eskerrik asko, nekane.